Demagun, babes kopia bat badudala, hau da ikastaro bat badet, konprimatuta, eta berreskuratu egin nahi dudala, bai? Horretarako, lehenengo, nire ikastaroetako batian sartu behar den, sartu behar daukat, bai? Kasu honetan, honetan sartuko naiz, bai? Jakiteko zeinen barruan nagoen, hemen begiratuko dut, bale? Eta aukeren artean berreskuratu kopia, berreskuratu ikastaroa sakatu beharko dut, bai? Sakatzen baldin badet, bi aukera ditut, bai? Bueno, egia zen hiru. Bat, berreskuratu lehen gorde dudan ikastaro bat, bai? Hau da, Moodle plataforman bertan dagoen eta nik gorde dudan ikastaro bat berreskuratu, bai? Egin dezaket. Beste aukera bat da, administratzaileak gorde duen ikastaro bat nik berreskuratu alizatea, bai? Bi hauen arteko diferentzia, hain zuzen, da, nik gordetako ikastaro bat berreskuratzen baldin badet, erabiltzaileen, matrikulatu ditudan erabiltzaileen datuak ez ditut berreskuratuko, bai? Aldiz, administratzaileak egin baldin badu segurtasun kopia hori, hemen agertuko da, eta berreskuratzen baldin badet, erabiltzaileen eta matrikulatutako erabiltzaileen datuak berreskuratu izango ditut. Bale? Bueno, praktikara eraman da, berdina litzateke prozedura, bai? Orduan, bi modu daude berreskuratzeko. Bat, hemen Moodleen dauden artxiboen bidez, izan daitezke administratzailearenak edo izan daiteke nik irakasle gisa sortutakoak. Eta bigarren modua litzateke beste nunbait dudan artxibo bat berreskuratzea, bai? Normalean, nik hau gomendatuko dizuet, bai? Ze segurtasun kopiak hemen eukitzea ez da komeni, baizik eta segurtasun kopiak beste leku batean gordetzea komeni da, disko gor batean edo zuen ordenagailuan, bai? Beraz, nik badet bat gordeta, eta egingo dut aukeratu fitxategia, bai? Igo fitxategia, harakatu, eta nire maigainean daukat Moodle bat, hemen txet, bai? Eta esango diot, ireki. Bai. Eta esango diot orain, igo fitxategia. Bale, igo dut, eta orduan berreskuratzeko aukera daukat, bai? Bueno, orduan, berreskuratzeari ematen badiot, bale? Bai, jarraitu. Eta puntu hau da oso garrantzitsua, bai? Bi aukera dauzkat, ikastaro hori berreskuratu dezaket orain nagoen ikastaroan, hau da, idazketa irakurketa bat horren gainean, edo berreskuratu dezaket beste ikastaro batean, hau da, ni irakasle naizen beste ikastaro batean. Lehen ikusi dugu, bai, hemen ikusi dezaket, ni irakasle naizela R301 R302 eta B ikastaroan, bai? Orduan, berreskuratu ikastaro honetan litzateke R301 berreskuratzea, eta beste aukera honekin berreskuratu dezaket ikastaro hori R302 edo B ikastaroan. Hau, beti azaltzen da, Gainen guk ez dugu erabiliko. Vale. Orduan, behin erabakita ikastaro hori zeinen gainean ipiniko dudan, aldi berean bi aukera ditut, bai? Lehenengoa da, berreskuratzen dudan kopia hori gehituko diot dudan edukiari, bai? Eta bigarren aukera da, berreskuratuko dudan kopia hori gainidatziko diot dagoen ikastaroari. Hau da, errez esan da. Kasu honetan, batu egingo zaizkio datuak dudan ikastaroari, bigarren kasuan matxakatu egingo du daukana eta horren gainean ezarriko du, bai? Bueno, bi aukera hauek ere ditut beste ikastaro batera eramaten baldin
det kopia, bai? Hau da, hemen ere egin dezaket batu dauden datuei berria, edo ezabatu eta berria ezarri, bai? Nun? Ba, hemen aukeratuko dut. R220 edo B ikastaroan, bai? Demagun R220 eraman ditu da datuak. Litzateke jarraitu, eta urrengoa eta onartu.